Bai, nik uste inderra hartzen nahi dela, hori garbi dago. Ez dakit noiztik, baino bai ikustetela, hori geruta gexo baloratzeala, bueno, ez? Azkenean herrixek eta muralatik apostatzea, eta hori gexo bat ikusiet Euskal Herrixen bertan. Zaleno igual gexo ikusten nun kanpun eitxezila olako ekintzak, eta oin hemen Euskal Herrixen, pile bat edan moitzen, da hori kristona berazgarri iruditzen azkenin. Ze artie ez da bakarrik gelditzen toki pribau batien, baizik eta kanpo atatzezu eta ja hor gauze asko aldatzei, ez? Ta muralak, igual pentsatzen baino gauze polit gexoek hartzizko jendiei, hori harra da, ni beti izango, eta azkenin da erregalo bat, artie kalea atatzie, publiko ikie eta nantzako izetie, eta gero hori, bakoitzek azkenin mural bakoitzekin egituni historisek eta ze sortze xonez, eta hori kuston politia da.